Bermeoko udala hainbat lan burutzen dabil penta futbol zelaian. Izan ere, zelaia eta bertako aldagelak berritzeaz gain, argiteria ere berrituko du. Honela, gaur egungo halogeno metalikoak LED sistemarekin ordezkatuko ditu, efizientzia nabarmen hobetuz, 161eko aurrezpen energetikoa. Argiteria berritzeko lan hauek burutzeko 35.878,18 euro bideratuko dira, bez barne eta martxoaren bukaerarako bukatuta egotea aurre ikusten da aldagelen egokitzapenarekin batera. Honi guztiari zelaiaren berritzea ere gehitu behar zaio. Lan hauek udan futbol denboraldia amaitutakoan egitea aurre ikusita du udalak. Aritz Abaroak Bermeoko alkateak azaldu duen moduan, udalaren helburu estrategikoetako bat da herriko kirol instalazioak hobetzea eta herritarrari baliabideak eskaintzea bizimodu osasuntsua sustatu ahal izateko.